honetan bigarren aldiz hirugarren izan zara Amurrion ziklozean eta baita gaurkoan ere. Gaur nik uste zu indartzena izan zarela. Bai, bueno, azkenean etxean edo etxetik hurbil lasterketak egitea, plus bat da. Eta bai, oso gaur indartzu sentitu naiz. Eta bueno, azkenean hirugarren postuarekin konformatu gara, baina bueno, indartzu sentitu naiz eta horrekin geratzen gara. Eraso pila bat bota dituzu, batez ere Lasamangora hor tartea irekitzear zinen askotan. Bai, tartea irekitzen saiatu naiz askotan, baina bueno, azkenean atxetik indartzu zeuden, gero ez egoen terren horik tartea ere handitzeko, eta bueno, azkenean ezin da posible tarte handia ireki, baina bueno, tale txikiak egin ditut eraso horiekin, así que bueno, posik. Aste honetako lehenengoa, ba, hau da, oraindik ere aukera batzuk garaipena lortzeko zure hirugarrena litzateke. Bai, bueno, bihar beste aukera bat dugu, así que bueno, saiatuko gara berriz, ea garaipena lortzen dugun. Zorionak. Mila esker.